Bueno, aurrera egingo dugu arratsaldeko saioarekin. Aurrekoan izan ditugu ikertzaile berriak, eta oraingoak dira ikertzaile berriak. Aurrekoak masterra egiten ari ziren, hasi dira masterra egiten, eta hauek ja masterra egina daukate, doktorego tesia martxan daukate, batzuk aurreratuago, beste batzuk ezain beste. Eta besterik gabe, hasiko zaigu hizketan Lorea Azpeitia. Bera euskal literaturan ari da tesia egiten, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bere hitzaldiaren izenburua hauxe da, nazioa, kultura eta identitatea euskal literaturaren ikuspegitik. Jenny Soplinen kasua. Nahi dezunean, Lorea. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko bertaratu zeaten noi. Esan duen bezala, euskal literaturaren esparruan ari naiz nire tesia gauzatzen, eta zehazki euskal emakumeek sortutako obrak, bertan pertsonaia femeninoak ikertzen ari naiz, eta batez ere euskal gatazka politikoarekin zerikusia dutenak. Beraz, oso presente daude nazioaren auzia, kulturaren auzia, identitatearena, eta topatu ahal izan ditut zenbait gauza interesgarri Jose Azurmendiren pentsamenduan, eta horregatik pixka bat gaur lotura horiei buruz hitz egingo dizuet, batez ere hausnarketa zenbait planteatzeko euskal identitatea delakoaren inguruan. Lehenik eta behin eta nahiko labur, Azurmendiren zenbait ideiari buruz hitz egingo dizuet, batez ere geroko loturetan oinarritxo moduko bat ezartzeko. Oso baliagarria izan zait Aritz Azurmendiren tesia Azurmendiren nazioaren inguruko pertzepzioari buruz eta pixka bat jabetzeko. Nazioari buruz daukan ulerpena kokatzen du pixka bat nazionalismoaren ikerketen esparruaren barruan nazionalismo kulturala delakoarekin. Pixka bat aldentzen da moderniste daukaten pertzepziotik urruntzen da pixka bat, batez ere kultura nazioaren erdigunean kokatuz nolabait esan. Kulturak papel garrantzitsua daukala azpimarratzen du, eta baita ere, beti ere bere pentsamendu hori lotuta dago asko Euskal Herriaren testuinguru soziopolitikoarekin, eta bertatik egiten du nazioarekiko hausnarketa. Esate baterako, Azurmendik horrela laburbiltzen du Espainolak eta Euskaldunak izeneko obran kulturak nola ulertzen duen bera kultura Euskal testuinguruaren baitan esaten du. Euskal kultura txikia ez ezik urratua ere badela. Kultura ezin denez gizakiaren gandik bereizita ulertu, finean Euskal kulturaz mintzatzea Euskaldunez mintzatzea dela. Horregatik guztitik, eratortzen dela kulturaren esanai politikoa, nahi ez da ere kultura eta politika nahastuta aurkitzen direlako. Beraz, nazioaz ari garenean, kulturaz ere ari gara eta kultura ere politikarekin nahastuta agertzen da, identitatearen auziarekin bai, hau da, hildo desberdin asko nahasten zaizkigu eta hain zuzen ere pixkat horri buruz hitz egin nahi dizuet. Horretaz gain, garrantzitsua iruditzen zait, nire kasuan azpimarratzea baita ere kulturgileek nazioaren esparruan duten pisuaz edo duten lanaz. Izan ere, aurrela aipatzen du teknikaren meditazioa izeneko lanean Jose Azurmendik, historia eta tradizioak inbitazio bat dira meditazio kritiko bat egiteko. Arbasoengandik zer hartu dugun eta zer utziko diegun ondorengoei. Hain zuzen ere, presente dago kulturak baduela paper garrantzitsua nazioaren barruan, eta kulturako elementuak hautatuak diren ideia hor egongo litzateke, hautatuak izateaz gain, bultzatzen du nolabaiteko refleksio bat egitea, ze elementu hartzen ditugu tradiziotik, nola ulertzen ditugu gure testu inguruan, eta ze garrantzia daukan elementu horiek testu inguruan ulertzea eta testu inguru hori egokitzea. Hain zuzen ere, esan nahia eduki nahi baldin badute kulturako elementu horiek. Eta hain zuzen ere, historialariez, hizkuntzalariez,
idazleari ez gain, idazleek ere badute paper garrantzitsu bat kultur elementu horiek nola interpretatzen ditugun eta esate baterako nola transmititzen dizkiegun gure ondorengoi eta zein den pixka bat gure helburua, bai komunitate gisa. Beraz, zuzenean Janis Joplinen sartuko naiz, ezagutzen ez duzuen ontzat, edo labur-labur esan da, Uxue Alberdi kaleratu duen bigarren eleberria da, 2017ko irailean argitaratu zuen, eta arrakasta handia izan du irakurleen artean, eta onarpen handia auki du euskal literatur kritikaren barruan ere. Identitateaz hitz egiten du, identitatearen krisiaz, identitatea berrasmatzeaz, eta Jose Azurmendik ere identitateari buruz hitz egiten digu eta identitatearen eraikuntzaz baita ere. Halaxe dio hizkuntza, nazioa eta estatua lanean, identitatea ez da begien kolorea bezala edo genetikoa, ez da kargu odolean, kultura da, eraiki egiten dugu, inguru familiar eta kulturalarekin eztabaida etengabean eraiki bizialdi osoan, eta geure identitateaz dudan ibili behar izatea izaten da normalena, segurantzia gehiegi gabe geure buruan. Eta hain zuzen ere oso presente dago identitatearen eraikuntzaren kontzeptua, pixka bat hori planteatzen digulako Uxue Alberdik eleberri honetan. Pasarte txiki honetan, eleberriko pasarte txiki honetan, honela adierazten digu. Ordura arteko mozorroa erantzarazi zian diagnostikoak, eta hura gabe ez nekien jendartean egoten. Janzten hitz egiten egoten ahaztu zitzaidan, nere burua berresmatu beharra neukan. Pertsonaia hau gaixo dago, pertsonaia honi IESa diagnostikatzen diote gutxi gora bera 2010 urtean, eta bere burua erabat krisian aurkitzen da diagnostiko horrez geroztik, dagoeneko ez diote funtzionatzen ordura arte zeuzkan bizitza pertsibitzeko moduak eta bizitzari aurre egiteko moduak. Eta oso lotuta dago gaixotasun horrekin egiten dituen hausnarketa, gaixotasun horrek egiten diona da, erakusten digu pixka bat nola eraiki duen bere burua iraganetik orainera, nola bere bizitzarekiko ikuspegi aldatzen den, bere etorkizuna ere beste modu batera bizi beharko duen, nolabait testu inguru berri horretara egokitu beharko duelako. Eta oso lotuta dago, naiz eta pixka bat atzeoia elgise agertzen den eleberrian, euskal gatazka politikoarekin eta Euskal Herriko egoera soziopolitikoarekin. Hain zuzen, pertsonaia hau 1980 hamarkada inguruan jaiotzen da, Lasalde izeneko herri fiktizio batean, non industrializazioak eta horrek dakarren immigrazioak pisu handia duen, baino baita ere 80 hamarkada horretan oso presente dago euskal gatazka politikoa. Eta eleberrian zehar askotan dira paralelismoak pertsonaia horrek nola eta ze puntutaraino eragina izan duen beregan euskal gatazka politiko horrek. Eta askotan egiten dituen hausnarketa pertsonalek asko daukate politikotik eta alderantziz. Beraz, hori kontuan hartuta, oso kontziente da eleberria aurrera doan enean, bere identitatea nolabait eraikia izan dela baita ere. Alde batetik, badauka ama baserritik jetxi dena Lasalde auzora, euskalduna, baina beste alde batetik bere aita Andaluziatik datozen etorkinen semea da, eta beraz, badu langile klasearen kontzientzia oso handia, Janis Joplinek, baina baita ere berak ala kualifikatzen du bere burua Janis Joplinek, erdi maketo izate hori ere badauka, eta beraz, euskal kulturarekin eta zehazki ezker abertzalearen mugimenduarekin kontaktua ez du etxetik jasotzen, baizik eta bere harreman afektibo personaletatik eraikitzen du, esate baterako lehenengo simboloei gerturatze hori egiten du bere bikote den, garai hartan bere bikote den Peruren bitartez. Eta hor nolabaiteko inventario bat egiten du, esanaz, hasiera batean, erabat arrotz zitzaizkion elementu batzun aurrean aurkitzen dela herriko taberna batean, non hemen aipatzen ditut batzuk, presoen argazkia dauden, arrano beltza, amnistiaren giltza, eta erabat ez ezagunak zaizkio, apurka
apurka joaten da simbolo horiek bere ganatzen, bere interesak pizten ditu, eta gerora bukatzen du mugimendu horretan militante izaten eta bar, baina badago nolabait eragikuntza horren aitortza bat. Eta bestalde, baita ere, erritualei dagokienez ere, ikuspegi nahiko kritikoa agertzen zaigu, eta hori izango litzateke esate baterako ez, kulturgile baten zeregina kasu batzuetan ez, pixka bat kritiko izatea eta simboloien esanahia akaso kuestionatu ere egitea, kasu honetan egiten duen moduan. Eta pasartetxo batean, berari dago gogoeta egiten nola bere barrean gatazkan dauden, bere erdimaketo izaera hori, baina aldi berean ezker abertzalean baita militatze horrek dauzkan sortzen dizkion gatazkaen inguruan hausnartzen ari dela alaxe esaten du. Borroka armatuak ia haizeak bezain natural zeharkaturiko haurtzaroak eta nerabezaroak izan ziren gureak. Nire baitan zeuden erdimaketoa izatearen lotxa eta ezkertiarra izatearen arrotasuna. Manifestazioen amaieran eusko gudariak gara kantatzeak sorturiko erridikulu sentsazio errepikaria. Nik behintzat irakurri nuen momentutik bertatik iruditu zitzaidan pisu handia zuen esaldi bat zela, azken batean bada ezker abertzalearen mugimenduaren baitan batez ere erritual bat, eta ez dakit ze puntutaraino den ohikoa erritual horiek zalantzan jartzea, baina hemen esplizituki ari da hori egiten. Eta azken erritual bat ekarri nahi nuke, hori litzateke baita ere obran ez oso era zabalean, baina badauka bere presentzia eta kontuan hartu behar dugu baita ere Uxue Alberdi bera bertsolaria dela eta oso berriki kaleratu du kontrako eztarritik izeneko saiakera, nahiko oihartzun handia izan duena eta hautsak arrotu dituena, bertsolaritzari begiratu dio feminismotik, bertan badaude bertsolari emakumen okerrez banago 20 bat inguru bertsolariren testigantzak, eta pixka bat hori hausnartzen ari dan pertsona bat da beste pertsona askorekin batera euskal kulturaz, euskal kulturan pixutsuak diren elementu horietaz, eta hain zuzen ere hauxe ikusten dugu pasarte honetan. Elkarrizketa bat da, bere lagun Irantzu eta Nagorenen artean, Nagore momentu honetan ospitalean dago ingresatuta oso larri, hain justu 2013ko bertso txapelketa nagusiko finalaren momentuan, eta bere laguna joaten da ikustera, bera ez. Orduan, galdetzen dio Irantzuri, nork irabazi du, ametsek, ondo egon da, eta erantzuten dio, itzel, erromak eroiak maite ditin. Eta hurrengo egunean, biharamunean, bisitan joaten zaionean, Nagoreri oraindik esaldi horren oihartzunarekin kuriosia sortzen zaio eta galdetzen dio Irantzuri, zer da, eroien zerbait aipatu zenidan. Eta esaten dio Nagorek, ni ere finalari begira egon nindunan, eroiei buruzko zerbait esan idan gauean, eta erantzuten dio Irantzuk. Oraindik kultura epikora kakotuta gauden. Guardia zibilak, presoak, sarri, ama totala, geure eroiak eta bilauak behar ditinagu. Aro berrian, ere epikaren inertzia hor zagon, interesgarria dun epikaren kulturarena. Hamarkada batean ikuspegi belizista nola diluitu den. Arbuiatu ditinago ikuspegi erromantikoa eta gerrazalea, baina besterik eraikitzea kostatzen ari zaigun. Eta uste dut hemen oso garbi adierazten duela nolabait nahi bat edo behar bat akaso pixka bat gure kulturako elementu horiei begirada gaurkotu bat aurkezteko eta horro egon daitezkela deserosotasun batzuk, krisiaren garaia ere aipatu da, akaso euskal kulturaren esparru honetan ere badaude identifikatzen ari dira behar batzuk eta pixka bat agian gure lana ere bada behar horiei erreparatzea eta identitate hori berreraikitzeko, bai eraikia dela esaten ari gara, deseraiki daiteke eta berriro eraiki, pixka bat hori izan daiteke gure erronka. Eta amaitzeko jakineko kontuan ikusi nuen aurrekoan argazkitxo hau, nun bertan agertzen den Durangoko azokan duela oso gutxi aste pare bat argitaratu da, bigarren sexua, Simone de Beauvoirrena euskaraz, lehenengo aldiz, eta nolabait Txillardegi eta bere arteko elkarrizketa bat bezala, ez? Emakumea ez da jaiotzen egiten da, euskalduna ere bai, nolabait iradokiz hori gure identitateak eraikiak direla eta horrek nolabait guregan erantzukizun bat
bat ere suposatzen duela. Eta amaitu nahiko nuke Janis Joplineko azken salditxo batekin uste dudalako bikain laburbiltzen duela. Momentu horretan, etak armak utzi dituela adierazten duen komunikatua entzuten ari da protagonista, oso esanguratsua beretzat momentu hau, eta esaten du, gure mundua banatzen zuen ardatzetako bat desagertu berria zen. Identitateen berreraikuntzaren garaia hasi zen arratsaldeko 7:00. Mila esker.